Ongi etorri Oian Mendo, Gares Energia komunitatearen edo komunitateko kidea, eta ongi etorri Oiana Lorea, Artelan tokiko garapena edo herri partaidetza sustatzeko kooperatibako kidea. Ongi esan dut? Bai, eskerrik asko. Ongi etorri geltoki zahar honetara, geltokiara, azken finean geltokia izaten delako gelditzeko une bat, eta gelditzeak beti ekartzen duelako hausnarketarako momentu egoki bat. Beraz, hausnarketara ekarri zaituztegu, eta zertaz arituko garen, transizio energetikoa hainbeste entzuten den eta hain bogan dagoen hitz edo esaldi horren inguruan mintzatzera. Edo hobeki esan da, transizio energetikoa aitzakitzat hartuta, esperientzia bat ezagutu, eta esperientzia horren inguruko gogoetak egitera. Eta ze esperientzia zarituko gara, Gares Energia bezalako proiektu bat ezagutzera hurbilduko gara, horregatik Oian, zu bertako alkatea izandakoa zara, eta gainera bertako proiektuko partaidea izan zara, ezta? Bai, 8 urtez izan nintzen alkate, eta hasieratik aritu nintzen ez Gares Energian talde motorrean, baina bai gero sortutako Garesbide komunitate energetiko herritar horretan, eta oso harro partaidetza eta esperientzia horretaz. Eta Oiana, zuk ere zerikusia daukazu prozesu horrekin, bertan parte hartze horretan ere ibili zinen, laguntza eskaintzen, eta ez hori bakarrik baizik, eta parte hartzearen bidezko proiektuen garapena ordezkatzen duten ekimen bat baino gehiagotan parte hartzen duzu, ezta? Hori da, bide lagun moduan, ez? Beti herrietan dagona bide laguntzen edo ja dagoena sustatzen laguntzen, eta herrietan dauden esparru ezberdinekin lanean, bai politikariekin, bai teknikariekin eta bai herritarrekin. Gogo eta hauek abiatzeko gustatzen zaigu, esan dudan bezala, esperientzia zehatz bat ezagutzea, eta horretarako Garesera hurbildu ginen, Txetxu Ezkurrarekin egon ginen, eta harek azaldu zigun Gares Energia zer den. Eta zer den horretatik, gauza interesgarriak atera genituen. Zer iruditzen zaizue, bideotxo batzuk ikusten baditugu, eta hoien ondoren garatzen ditugun horra agertzen diren guztiak. Bikain. Ea lehenbizikoa. Mitigazio eta egokitzapen neurriak aplikatzen saiatzen gara gure ekimenetan. Mitigazioari dagokionez saiatzen gara energia aitzakiatzat hartuta, gizartearen kontsumo eredua aldatzen saiatzen, eta gero bestalde batetik egokitzapen neurriei dagokionez saiatzen garena da ekonomia eta gizarte berrikuntzako baloreak gure ekimenetan barneratzen. Tira, hasi garaia kontzeptu desenterekin, orduan joango gara poliki-poliki kontzeptu hoien baitan nabigatzen, ezta? Mitigazioa eta egokitzapena, esaten digu. Jendeak ulerdezan zehazki, Oian zuri luzatuko dizut pixka bat galdera hau, zer izango litzateke mitigazioa? Nire ustez argi dago aldaketa klimatiko baten egoera batean gaudela, sartuta, gizartea bere osotasunean, eta hori baldintzatzen du herrietako eta hirietako bizitzak, ez? Eta Garesen nabaritu dugu hori, pasaen udan adibidez izan genituen suteekin, ez? Orduan, horren aurrean, herri bezala zerbait egin behar dugu, aldaketa horiei aurre egiteko, ez? Eta adibidez zuten kontuan, energiarei buruz pentsatzen dugun modu berean, gure basoa eta gure ekologia ruralari buruz pentsatzea, eta pentsatzea ze egoeratan kudeatu behar dugun eta horren baitan lan egitea, ez? Oso ohikoa da, Oiana, mitigazioa edo klima aldaketari aurre egin behar izan horretan hausnarketak partekatu izatea gure landa eremuan, herrietan, tokiko entitateetan gertatzen ari den errealitate bat da?
Bai, gertatzen ari da eta gainera jendea erakartzen du. Prozesu parte hartzaileak bideratzean, gai honen inguruan direnean jendea gerturatzen da. Egunerokotasunean dagoen gai bat da eta interesgarria suertatzen da. Gainera nolabait gure herrietan bizi izan ditugun bizimoduekin elkartzen da. Normalean orokorrean herrietan egin den baliabide naturalen kudeaketa oraindik nolabait presente dago eta horrekin hildoa lantzeko aukera ematen du nolabait gaur egungo transizio energetikoari bultzatzea, betidanik antolakuntza kolektibo egon diren antolakuntza kolektibo ezberdinen bidez bideratzea, ez? Eta hori egitea gaur egun nolabait, suertatzen da, erakargarria da eta lantzen ari da. Gatozen pixka bat energiaren gaira eta mitigazioa lotuz, horritz egiten dena da beste eredu bati begira jarri behar dela herria eta jarri behar direla herritarrak bai ekoizpen eta bai kontsumo eredu bati. Energiaz ari garenean zer esan nahiko luke horrek? Aldatu behar dugula lehenik eta behin gure erlazioa energiarekiko, ez? Oso ohituta gaude energiaren munduan, etxera joatea, argia piztea eta hilabetearen bukaeran ordaintzea gure faktura, ez? Aldatu behar dugu, kontzientzia hartu behar dugu, energia badela gai zentral bat, gure bizitzan eragin handia duena eta horren gainean ardura hartu behar dugula, ez? Eta arduratsu jokatu behar dugula beti energiarekiko, zenbat ekoizten dugun, zenbat kontsumitzen dugun eta nola kontsumitzen dugun, ez? Ze badaukagu modelo ero bat, eroa guztiz eroa energian, ez? Baina ez badugu horretaz kontzientzia hartzen ezin dugu aldatu, ez? Eta ezin gara egokitzapen hori egin aldaketa klimatikora. Egokitzapena hitz egiten duzu, hain zuzen ere, zer da egokitzapena edo nola egokitu beharko genuke gure egunerokotasuna horrelako pausu bat emateko? Lehenik eta behin ikusiz ezin dugula orain arte kontsumitu dugun bezala kontsumitu munduak ez du ematen, ez? Eta hori argi eta garbi dago eta gure kontsumo moduak mantendu dugu beste batzuen baitan, ez? Orduan hori ez da justua, hori bukatu da eta nolabait aldatu behar dugu modelo justuago batean mugitzeko herritar bezala, ez? Eta hori supasatuko dutu aldaketa sakonak, nire ustez gure kontsumo moduan, ez dakit jasangarria den guztiok telebista bat gure etxeetan izatea, ez? Gure aitonamonek ez zuten eta nahiko posik bizi ziren modu batean, ez? Eta horrekin ez dut ezaten txarrago bizi behar dugula, ez? Baina beste modu batean behar bada, bai. Eta baliabideak, Oiana, horrelako hausnarketak partekatzen direnean herrietan eta nola zehazten dira zure esperientziatik eta seguraski herri batean baino gehiagotan afera honi eta erronka honi aurre egitea tokatu zaizue, ze ekintza, ekimen edo adibide zehatzak izan daitezke horretarako bide? Jendeari ez infantilizatzen, lehenengo gauza, jendeari informazioa ematen eta jendea gai dela jakinda, barneatuta eta hori jendeari gustarazten, ez? Nire ustez parte hartzea ez da simbolikoa izan behar, ez da erabaki politikoak bermatzen duen zerbait izan behar, baizik eta jendearen alduntze kolektiboa izan behar da, eta hori egiten da informazioaren bidez eta formakuntzaren bidez, o trebetasunaren bidez, ez? Eta hortarako jakin behar dugu, energia merkatua uste dugula dela hor dagoen zerbait, eta ulertu ezin dugun zerbait dela, eta ez da hola, jendea ulertarazteko aukera dauka, eta jendearekin kolektiboki lan egin behar da hori ulertarazteko, eta horren gainean erabakiak hartu alizateko. Eta horren bidez egin dezakegu Oianek esan duena, ez? Nolabait hor esku sartu, jendea bere gain hartzea erabaki energetikoak eta zer aldatu edo kontsumo moduak aldatu, sorkuntza moduak aldatu edo behintzat hausnarketa horiek sustatu. Claro, uste dut guztiok ez dugula ardura berbera. Argi eta garbi dago, ez dakit, segun ze maila ekonomikoa duzun zure ardura handiago edo txikiagoa da, baina baita egia da guztiok ardura dugula.
Orduan, guztiok ardura horretatik zerbait egin behar dugu, eta ekin behar diogu aldaketa horri, ez? Eta Oianak esaten zuen moduan, hor funtsezkoa da pedagogia egitea, kontzientzia hartzea eta formatzea, eta handik aurrera pausuak emate, pausu konkretuak, Garesbide edo Gares Energiatik adibidez egin zen gida bat, azalpen txiki batzuekin zuretzean efizienteagoa izateko energia kontsumoetan, eta edo adibidez orain traktoreekin oso eguneroko gai bat dena, subirautza alimentarioa ere energiarekin erlazioa handia dauka, kontziente izan poliki gure kontsumoen eragin guztietan, ez? Bai, badirudi, energia berdeagoa bihurtu behar dugula, baina gutxi hitz egiten digutela energia gutxiago kontsumitu behar dugula, noski, energia kontsumo hori alik eta berdeena balin bada, hobe, bino alik eta txikien eta murritzena balin bada, hobe, hala ere azpimarra jartzen ari zarete etengabe parte hartzearen prozesuetan, ez? Horrelako pausuak ematean, denon artean eman behar ditugu, eta benetan sendoak izan behar diren, pausuak izan behar dira. Eta hain zuzen ere, hortaz hitz egiten digu Txetxu Ezkurrak urrengo bideotxoan ikusten dugu, eta heltzen diogu parte hartzearen gaiari. Ados? Hemen kontua izan da, udalak ulertu duela realitate batetik, Gares herri arresitu bat da, eta erdigunean, Gareseko erdigunean, erdigune historikoan, ezin dira etxeetako sabaietan eguzki panela jarri. Orduan, behar batetik, udalak ekimen bat sortu izan du, eta egin izan duena da, prozesu parte hartzaileak, gizartean parte hartzea sustatzeko prozesu parte hartzaileak martxan jarri. Orduan, afera horretan, egin izan dena da, gizarte mailan herritarrok aukera izan dugu prozesu parte hartzaile batean parte hartuz, gure arteko elkarlanean, gure arteko erlazioak eta gizarte kohesioa indartu izan dugu, konturatu gabe, baina egin izan duguna ere da, momentu hori arte, hitz egiten ez zuen jendeak, momentu horretatik aurrera, elkarlanean, harreman horiek estutzen dira. Interesgarria da bi elemento nagusi, ez? Bat, behar bat detektatzen dela, eta bestetik behar horri erantzuteko parte hartzea eta elkar solastearen bidezko irtenbideak bilatzea. Niri lehenbiziko galdera okurritzen zaidana da, nori okurritu zitzaion beharra unorki identifikatu zuen lehenago, herritarrak edo udalak ikusi zuen behar bat izan zen? Prozesu hau hasi zen 2014ean ikerketa sozioekonomiko batekin. Eta ikerketa sozioekonomiko horrek detektatu zituen hainbat afera edo hainbat arazo, ez? Eta momentu horretan udaletxera aurkeztu ginen pertsonak esan genuen, gu prest gaude udal batean sartzera, hori kontsekuentzia batzuk ditu gure bida pertsonaldentzat, baina aurre egingo diogu arazoiei, baina guk ez gara sandioz. Guk ez dakigu denetarik, eta hemen esaten den bezala bakarrik herriak salba dezake herria, ez? Orduan, guk behar duguna, guk jarriko ditugu tresnak, baina hemen arazoei aurre egingo diegu guztion artean, ez? Herriarekin esku, ze guk herria ere bagara, ez? Hartuko dugu orain ardura hau, baina bakarrik tresnak mai gainean jartzeko. Eta herria identifikatuko du ze arrazoi aurre egin nahi dien edo zeinek lehenetsiko dituen, eta guztion artean aurre egingo ditugu, ez? Orduan, zure erantzunari, zure galderari erantzunez, nik uste dut izan zela gauza partekatu bat, ez? Udalak tresnak jarri zituen, baina herritarrek esan zuten, tresna horiek hartuko eta erabiliko ditugu arazo hauei, kasu honetan energiari aurre egiteko. Oso ohikoa izaten da, ez? Bi behar eremu ezberdinetan egoten direla, askotan, baina baliabideak ez badira jartzen, ez da elkar topaketa bat ematen eta ez da garapen bat ematen, diot. Ez? Udalak identifikatu dezake teknikoki behar bat daukala garapenari begira, eta herriak identifikatu dezake behar bat daukala, baina ez dakiela nola iritsi, baina parte hartze bitartekoak ez badira jartzen, gobernantza partekatu bat ez balin badago oso zaila izaten da hauek garatzen, ez da?
Bai, eta dos esaten duzunaekin. Itzengo nuke gobernantzaz parte hartzeez baino gehiago. Parte hartzea tresna bat da gobernantza albidetzeko eta kolektibotasuna lantzeko eta aniztasuna ere jokuan sartzeko. Ze nik uste hemen txetxuk esandakoan bi klabe hau dela kolektibotasuna eta aniztasuna. Eta udalaren eskuzabaltasuna ere, ze parte hartzea modu ezberdinetan egin daiteke. Eta parte hartzea erabakitzailea izateko udalek eskuzabaltasun handia izan behar dute. Zaila delako, erritmo ezberdinak daudelako, eta behin herritarrak sartzen ditugunean parte hartzera eta parte hartze hori erabakigarria izango denean, hau da, parte hartze prozesu horietan udalak bere politika publikotan aplikatuko dituenean eskuzabaltasuna behar da. Erritmo ezberdinak dira, aniztasun handiak daude, jakintza ezberdinak daude, eta teknikoki zaila da ere. Beraz, elementu asko daude hor jokoan sartzen direnak eta lantzeko, eta guztion esfortzua behar da. Baina nire ustez hemen indargunea gobernantza. Gobernantza da, herritarren nolabait ikuspuntua udal politiketan sartzea eta joku horiek bideratzea. Bai, nik uste dut bakoitza bere esparrutik lan egiten duela, ez? Udalek normalean segurtasuna ematen diete herritarrei, ez? Ekimen bat bakarrik herritarra baldin bada, batzuetan herritar batzuk beldurra dute hortan sartzera, ez dakite nora doan edo ze kontrolpean dagoen, eta udalak segurtasuna eman dezake, baina herritarrek nolabait badaukate beste botere bat puntu batzuetara ailegatzeko udalak ez dela ailegatzen, ez? Beti udalak ikusten dutugu toki partidista bat eta batzuetan arrotsa izan den instituzio bat bezala, ez? Orduan asko errazagoa da beste herritar kide bat etortzea eta esatea nahi duzu parte hartu honetan udalak baino, ez? Udalak horretara ez da ailegatzen baino. Aldi berean udala atzean baldin badago segurtasuna ematen die herritarrei. Askoz gehiago ere, nolabait hitzarmen batetara ailegatzen denean, herritarren eta udalaren artean, ez? Ze udalak ere nolabait limite batzuk jarri behar ditu, eta limite horiek argiak eta hasieratik esatea oso garrantzitsua iruditzen zait. Claro, eske partaidetzan metodologikoki egin behar den lehenengo gauza da limite horiek ezartzea. Norekin, prozesua bideratzen duen instituzioarekin, eta askotan arrotza dirudi limitetaz hitz egitea, baino eske hori da segurtasuna emango diona prozesuari eta parte hartzean sartzen dien guztioi, ez? Eta limiteak erabakiak dira, udalak erabakiko du noraino iritsi daitekeen parte hartzea, herritarrek eta zeren gainean erabaki dezaketen. Ordun, behin hori izan da, prozesua aurrera doa nolabaiteko estruktura batekin, ez? Eta hori ahalbidetzen du prozesua ongi egin ahal izatea. Eta kasu honetan oso argi ikusi zen, eragile guztien partetik oso argi ikusi zen elementuak zeintzu ziren eta nola jokatu behar zen. Eta hori ez da kasu guztietan ematen. Osea, udalaren eskuzabaltasuna eta herritarren puntu horiek ez da kasu guztietan sartzen. Oso interesgarria da, azken finean gaur egungo gizartean sartzen zaigun parte hartze eta individuaren sakralizazioaren aurrean justu hau kontraesankorra dirudielako. Alegia, badirudi adibidez energiaren kontsumoa norberaren pribatutasunean gelditzen den eremu bat dela, eta norberak bere pribatutasun hortatik aldatuko duela, baina hemen egiten den ariketa kontrakoa da. Kontsumo eremuan sartuta dagoen afera bat, herriarena da, kolektiboa da, eta gainera udalarekin, instituzioekin eta gobernantzarekin zerikusia dauka, ez? Urruntzen zaitu individuo horretatik eta behartzen zaitu kolektibidade horretan sartzea. Eta gainera kontsumo ariketa bat. Alegia, nik ezin dut edozer kontsumitu, edozein modutan, eta kontutan eduki beharko ditut beste elementu batzuk, eta hau argiarekin gertatzen den bezala, gertaliteke elikadurarekin, edo gertaliteke oinarrizko beharrak diren elementu horiekin. Ez ote doa horrelako ariketa bat merkatuaren kontra hain zuzen ere. Bai, noski. Herriak nolabait modu kolektiboan antolatzea, beti doa merkatuaren kontra, ez? Kolektibo bezala hartzen ditugun erabakiak normalean badira kolektibo horren
baitan, ez? Onurak ekarriko dio kolektibari. Eta kolektiboan badaude pertsona batzuk almen gehiago dutenak eta beste batzuk txikiagoak, ez? Adibidez, Garesbide komunitate energetikoaren finantzaketarako erabaki genuen metodologia izan zen crowdfunding, gure arteko, bazkideen arteko crowdfunding moduko bat, zeuden pertsona batzuk bere egoera pertsonalagatik ezin zutela hainbeste diru jarri, lehenengo inbertsio horretan. Pertsona batzuentzat iruditzen zitzaien lehenengo inbertsio hori ezela oso garrantzitsua, beste pertsona batzuentzat ezinezkoa zen, ez? Orduan erabaki genuen guztion artean finantzatzea, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, eta hori da merkatuaren kontra joatea, baina erroetara, ez? Ez daukagu, eta gainera ez da interes ekonomiko bat, baizik interes kolektibo bat, ez? Nola egingo dugu gure bizikideak bermatuta izatea energia, ez? Guztion artean, kolektibo bezala, herri bezala. Eta hor dago, burujabetzan dago gakoa, herriek baliabideak izaten bai dituzte, askotan baliabide horiek kudeatzeko eta erabiltzeko zailtasunak, eta hor ariketa interesgarria proposatzen zaigu. Kasu honetan Garesen, baduzue zentral hidroelektriko txiki bat, zahar bat, erabiltzen ez dena, eta horren inguruan baduzue zer esana edo zer eraikia, eta Txetxuk hortaz ere hitz egiten digu. Zer iruditzen zaizue ikusten badugu, eta horren ondoren hitz egiten dugun, hain zuzen ere, zentral hidroelektrikoaz. Garesen energia proiektuan duen Harribitxia, eraikin hau duzue, zentral mini hidraulikoaren eraikina da. 100 urte pasata gero, nahi duguna da berreskuratu, bertako baliabideak eskura ditugun bertako baliabideak berreskuratzeko eta erabiltzen jarraitzeko, kasu honetan ura. Eta zer egin nahi duguna? Eraikin honen historia ahaztu gabe, egin nahi duguna da bere bigarren sabaian energiaren gela didaktiko bat. Zertarako? Herritarron parte hartzea eta kontzientziazioa bultzatzeko. Tira, sartuko gara zentral hidraulikoaren aferan, baino agian ez nuke pasatzen utzi nahi jendeak jakin dezan Garesen Energiaren proiektu materialetariko bat plaka solarrak jartzea izan zela. Alegia eguzkiaren baliabide hori energia sortzeko erabili zenutela, ezta? Bai, Garesen Energia proiektuak bi alde ditu, bat izango litzateke zentral hidroelektrikoa, eta bestea eguzki plakaz. Udan adibidez, gure zentral hidroelektrikoa bere erabilera konpartitua da Garesko nekazariekin, ez? Eta guk nekazari inolaz ere kendu nahi diegu behar duten ura. Hori izan nahi du, udan ur gehiago beharko dutela, zentral hidroelektrikoa energia gutxiago ekoiztuko duela, eta hori konpentsatzen dugu plaka solarren bidez, ez? Eta neguan alderantziz plaka solarra gutxiago ekoizten dutenean, gure zentral hidroelektrikoa gehiago ekoiztea aurre ikusten dugu. Noski, zentral hidroelektrikora iristeko ura martxan jarri beharra dago, eta zuek han bertan daukazuen ur baliabide horren kudeak eta erabiltzeko ere errestasunak ez dira izaten. Konta iguzu nola dan egoera, Gares bezalako herri batek bere baliabide horiek erabili nahi balin baditu, hain zuzen ere mitigazioaren ikuspegitik ezinbestekoa den irtenbide bat bilatzu. Iaia egin behar dugu atzera 100 urte. Hau da, erroetara bizkat bueltatzea, lehen hitz egiten genuen kolektibitasunez eta gaur egun dagoen individualitatez, eta badirudi individualitate hori betidanik datorrela. Ezke hori gezur borobila da, ez? Hori merkatua da, eta merkatua esarri digun marko bat orain dela 40 urte. Baina ezke orain dela 100 urte Garesen energia kolektiboki ekoizten zen. Eta ura kolektiboki kudeatzen zen. Orduan, horien egin behar duguna da, bueltatu logika haietara. Eta hori ez da bat ere erraza, ez? Lehenik eta behin nekazariak ados jarri behar ditugu, eta hori ez da erraza. Nekazarien antolaketarekin ados jarri behar da
udala, eta horretaz aparte beste burokrata batzuekin, beste maila batzuekin ados jarri behar gara, ez? Eta hori ez da batere erraza, ze ez digute erraztasunik jartzen, ez? Gu baliabidea materiala badaukagu zentrala, badaukagu eraikina, badaukagu erregadio bat, badaukagu ura, baina orain joan behar gara Ebroko Konfederazioaren gana, ez? Eta beraiekin kudeaketa gogor bat egin behar dugu, eta horretan udalek ere laguntzan behar dute. Nola gertatzen da, horrelako harreman bat, herri batek lortzen duenean, Oiana, bere gobernantza eta burujabetza ariketa horretarako, bere zailena zirudien hori, ez? Herritarrak elkarrekin jarri, proiektu bati elkarrekin erantzun, kolektiboki erantzun, nola lortzen da gero hurrengo pauso horretan aurre egitea? Lortuko da modu batean edo bestean, behin herrigintza landuta eta behin oinarri horiek ez ezarrita, ze oinarriak badaude, baizik eta bideratuta edo lurpetik aterata, ez? Herrigintzaren bidez nik uste, zentrala lortuko da edo ez, kudeaketa hori lortuko da edo ez, baina modu batean edo bestean egingo da, energia kasu honetan bide bat da, nik uste, herrigintza lantzeko, gobernantza lantzeko, eta kasu honetan garezen dagoen burujabetasuna lantzeko eta lortu ahal izateko. Nire ustez, gares energia da zentralidadea, baina ez da bakarra. Orain demagun ez dugula lortzen zentral hidroelektrikoa berreskuratzea. Niri pena eman litzateke, baina ez da hain garrantzitsua. Lortu dugu garezko talde kolektibo bat martxan jartzea, egin du bere anitza dena, oso anitza dena, komunitate energetiko bat sortzea lortu duena, basozaintzan ere sartu dena, ez dakit, beraien artean hitz egiten ari direla energia edo elikaduraren inguruan, eta hori da benetako altxorra. Zentrala bada, beste tresna bat, eta ez bada zentrala, planteatuko dugu errota bat edo planteatuko dugu beste sistema energetiko bat, baina benetan garrantzitsuena dena da talde antolatu eta herritar bat izatea, eta horregatik nik askotan esaten dut energia aitzakia izan zela. Energia aukera eman zigula, ze momentu horretan energia guztion ahoan zegoen, ez? Eta aukera eman zigun talde hori sortzeko, baina altxorra taldea da, ez zentrala. Eta zentralera bueltatuta, jakinda, bideak topatuko direla, baina zentralaren proiektura bueltatuta oso interesgarria da, ez dela energia sortzeko bitarteko bat bezala bakarrik ulertzen, baizik eta formakuntza eta kontzientzia sortzeko bitarteko bat ere. Badela horritz egiten da, divulgazioaz, interpretazio eremu batetaz, pixka bat oianazuk heldu diozu, ez? Infantilizatzen dugula jendia, ez? Ez dakiela edo ez dela gai ulertzen nola funtzionatzen duen energia, nola funtzionatzen duen energiaren kudeaketak, eta azken finean, formakuntza, jakintza eta ikuspegi kritiko hori garatzea ezinbestekoa da, baldin eta nahi baldin badugu herri kontziente bat, ez? Claro, eta konfidantza, herritarrengan konfidantza, eta haien adibidez zentrala rekurtso bat da, estrategikoki garrantzitsua da energia sortzeko, baina simbolikoki ere, eta emozionalki egarezko herriarentzat ere, eta horrek kriston garrantzia dauka, ze emozionalki ez balitz garrantzitsua izango, jendea ez igual, ez helioke hainbeste garrantzirik emango, ez? Orduan, nik uste, jendea infantilizatzea ez dela bakarrik ikuspegi teknikotik, baizik eta jendearentzat zer da garrantzitsuena, nolan tolatu nahi duen jendea, ez? Eta hortik bultzatuko dugu herrigintza, kasu honetan energia aitzakitzat hartuz, baina herrigintza horrek gero beste esparru batzutan emango ditu emaitzak. Emaitza horien zain geldituko gara, ze geltokiak ez dira betirako, mugitu beharra dago, bakoitzak bere etxera egin behar du, bakoitzak nik burundesa hartuko nuke hemendik, ez dakintzuek zer hartuko zen nuketen. Ni montañesa. Esteiesa. Oso ongi eta hemen baditugu, ez dira kendu, ze historia eta memoria oso importantea da aurrera egiteko. Geltokitik mugituko gara, garesen erreferentzia bat dagoela jakinda, eskerrak emanez onutza hurbildu izanagatik, zuen esperientzia ezagutzera eman izanagatik, eta seguraski esperientzia hauetatik, esperientzia gehiago sortuko direlaren konbentzimentuan aurrera egingo dugulako. Mila esker. Mila esker zuei. Mila esker.